PSN geroa bai eta kontigo zurekin Nafarroko gobernua sustengatzen duten alderdiek ezberdintasunak apaldu dituzte legegintzaldia bukatu alizateko. Adi biltzeko bilera izan da Nafarroko politikagintzarentzat honi buruz eta bestelako kontu ez ere hitz egingo dugu Miren Zabaleta EH Bilduko Nafarroko koordinatzailearekin. Egunon? Egunon, bai. Badirudi Nafarroko exekutiboa sustengatzen duten alderdien artean urak bere bidera itzuli direla, EH Bilduk nola bizi du krisi hau? Bueno, lehen mailako gertakari politiko bat izan da, aurreko astean bizi izan genuena eta horrek izan dituen bere halako ondorioak eta balio izan digu ere hainbat ikasgai ateratzeko, gauzak nola ez diren egiten argi agertzeko eta baita ere, aurrera begirako hainbat ondorio ere ateratzeko, ezta. Honen sorburu izan da UPNren lege proposamen bat, hala ere lege proposamen horren ibilbidean parlamentuko mailan EH Bilduk babestu egin zuen proposamen hau bozketara eramatea. Zein izan zen horretarako motivazioa? Puntuan UPNren lege proposamena baino, hezkuntza departamentuak eta bere kontseilariak hartutako erabaki oker bat zegoela abia puntuan, erabaki bat modu alde bakarrekoaz eta gaizki neurtuaz hartutakoa, zeinak 4 urteetarako hezkuntza sistemako kontzertuak berritzen zituen, bakarrik 2026-27ko aurre matrikulak aintzat hartuta eta horrek ondorio larriak ekartzen zituen, hezkuntza sare osorako eta zehazki baita ere 5 ikastoletarako erabaki oker bat egon zen, gobernuaren ezintasun bat erabaki hori zuzentzeko, UPNek testuinguru horretan bere marko politikoa ezartzeko ahalegina egin zuen eta EH Bilduk defendatu zituen erabaki horren aurrean, erabaki oker horren aurrean guretzako strukturalak eta funtseskoak ziren bi kontu, alde batetik planifikazio baten arabera eta demografiaren ikuspegi oso bat aintzat hartu beharreko erabakiak zirela eta beraz bitartean horretarako denbora hartzea 2 urteko moratoria batekin eta beste alde batetik guretzako sakoneko kontua den ratioen inguruko eztabaida egiteko lege proposamen bat egin genuen ere emendakinen bidez, ez. Beraz guretzako erabaki txar bat, hezkuntza departamentuak hartutakoa, gobernu bat etzenagai izan soluzioa emateko hartutako erabaki horren aurrean, UPN bat saiatzen dena bere marko politikoa ezartzen eta bazterrak nahasten, eta EH Bildu bat sendo defendatu zituena bere proposamenak. Aipatu beharra du ere baita ere, zuzenketak aurkeztu zirela, UPNek aurkeztu zuen proposamen honekiko, izan diteke orain, legea onartu delarikan, naiz eta hau mugatzea lortu den, orain ikastolek bizi duten egoerarekiko baliagarri izan daiteke, eszenatoki berri hau? Bueno, gertatu dena da atzera bota dela hezkuntza departamentuak hartutako erabakia behin-behinean urtebetez. Hori da, oraintxe bertan dagoen agertokia. Urtebete horrek ez ditu arazo strukturalak konpontzen, eta beraz, gauzak ez badira bideratzen, datorren martxoan, orain bizi izan dugun egoera berdinan aurkituko gara. Baina gure ustez ere, urte bete honek aukerak eman beharko lituzke sakoneko eztabaida bat egiteko Nafarroko hezkuntza sistemaren inguruan planifikazioarekin, demografiaren datuak aintzat hartuta, jaiotze tasaren datuak aintzat hartuta, eztabaida strukturala egiteko, eta guretzako eztabaida strukturala bat da, eta da hezkuntza sistema osoan egon behar diren ratioak zein izan behar diren, eta horren arabera nola egiten den ratioen jetxiera universal, lineal eta progresibo bat hezkuntzaren kalitatea indartzeko. Guretzako eztabaida nagusia ez da unitatean edo ikasgelen itxiera, baizik eta nola probesten dugun testuinguru demografiko hau, nola probesten dugun parean dugun guzti hau, hain zuzen ere hezkuntzaren kalitatea hobetzeko, ratioen jetxiera universal, lineal eta progresibo baten bidez. Eta uste dugu horretarako parada izan beharko genukela datozen hilabeteetan, datorren martxoan berriro ere
arazo berdinaren parean aurkitu ez gaitezen. Pentsatzen dut ere bestelako erronka eta helburuetako bat ere izango dela, bermeak, hezkuntza sistemak, gazteak euskaldundu ditzan, askotan aipatu eta lotu bai da hezkuntza sistemaren euskalduntza gaitasuna, afera honekiko publikoa itunduak eta halako eztabaidari dagokionez, nola ikusten duzu gaur egungo panorama eta testuinguru politikoan helburu hau? Bueno, EH Bilduk hezkuntzari dagokionez proposamena ezaguna du. Guretzako euskaraz ikuspegi herritar batean garatzen den proiektu oro, izan jabetza administrazioarena edo izan kooperatiba batzuena, edo nola ere funtzio sozial eta publiko hori betetzen duten esparruak dira, ezta? Eta beraz, norabide horretan, euskararen edapenean eta D ereduaren trinkotzean, ikusten dugu ere etorkizuna, baina esan bezala eztabaida hori baino sakonagoa da. Aipatzen genbiltzan hezkuntzaren bueltako krisiak Nafarroan nolako eragina izan duen Miren Zabaleta EH Bilduko Nafarroako koordinatzailearekin, eta zehazki horre baipatu genezake baita ere sindikatuek ere beraien kexak plazaratu izan dituztela Carlos Jimeno hezkuntza kontseilariarekin. Gertatutakoa EH Bilduk nola ikusten du bere rola? Zalantzan dago, lab sindikatuak eskatu den bezala dimisio aurkeztu beharko luke, kargugabetze bat egon beharko luke, edo zer deritzozu? Bueno, guk zilegi ikusten dugu nola ez hezkuntza kontseilariari begira egindako kritikak, esparru eta maila ezberdinetan, gure ustez hori ez da ziurrenik, eztabaida zentrala. Eztabaida zentrala da estrukturalak diren eztabaidei nola aurre egiten diegun hezkuntzan, etorkizuna nola prestatzen dugun hezkuntzan, eta horretarako nola artikulatzen diren gehiengo aurrerako joiek, eta hain zuzen ere azkeneko astean ikusitakoa ez da norabide honean joan, eta hortikan aurrera uste dugu ere, zuaitzak ezin duela basoa estali, edo gatazka batek ezin duela osotasuna nolabait ikuspegi hori alboratu, ezta? Eta uste dugu, hemen erronka handia ditugula Nafarroan, eta ahalegina egin behar dela gobernantzatik, lidergo publikotik eta burujabetza maila handiagoen eskuratzetik, gehiengo aurrerako joiek artikulatzeko, eta hezkuntzan ere beharrezkoak diren akordio sakon eta strukturalak egiteko. Horretarako denbora irabazi dugu, urtebete daukagu, eta horretan lanean jardungo dugu, esan bezala, esparru ezberdinetatik egiten diren hezkuntza kontseilariaren inguruko kritikak erabat ulertuta eta zilegi hartuta, ezta? Euskararen rolak ere nolako garrantzia izango du gaur egungo eta etorkizuneko Nafarroako izakera politikoarekiko zonifikazioa bera ere izango da, aipatu beharreko kontuetako bat heltzer diren hauteskundetan? Euskararen auzia eta euskarari dagokion aitortza eta estatusa ematea Nafarroan guretzako lehentasunezko gai bat da. Uste dugu, perspektibaz jokatu behar dugula, eta uste dugu ere noizbait iritsiko dela euskararen inguruan, bere aitortzaren inguruan, bere estatus politikoaren inguruan, gehiengo aurrerakoiaren artean ere akordio zabalak lortzeko momentua, eta desadostasunak egon diren tokian adostasunak ere eraikitzeko epe bat ireki beharko dela. Hori da gure ambizioa, 40 urte darama indarrean euskararen legeak, 40 urte zonifikazioak Nafarroan, 82tik euskararen aitortza eman gabe, Lorafnaren bidez, eta uste dugu gai horretan, beste gai askotan bezala, etorkizunak aukerak ireki beharko lizkigukela, gai horretan ere,
adostasun sakonak eta estrukturalak lortzeko, ez? Zer iritsiko den, noiz iritsiko den, nola iritsiko den, hori dena ikusteke dago, denon esku dago, baina hori da Euskal Herria Bilduren ambizioa, ez? Orain arte desadostasun izan den gai horretan, aitortzaren eta gaur egungo egoeraren gainditzetik herri akordio zabaletara pasatzea. Hori da gure ambizioa. Galdetzen izun hau, hainbatetan edo eztabaidan edo zalantzan jarri izan dutelako baten batek edo bestek euskara bera Nafarroa hegoaldeko hizkuntza ote den eta guzti? Bueno, nik uste dute begibistakoa dela, lingua navarrorum, euskara nonbaiten sortu baldin bazan, eta nonbaitekoa baldin bada, nonbaiteko hizkuntza propioa baldin bada, Nafarroakoa ere bada, izatez Irulegiko eskua ere hemen topatu da, euskararen aztarnarik zaharrenak hemen topatu dira, eta zentzu horretan, uste dute euskara Nafarroko hizkuntza propio bezala ikusi eta onartua izatea eta horren araberako aitortza ere ematea, bidezkoa ez ezik, ezinbestekoa izanen dela, alik eta azkarren, ez? Hori ikusiko dugu prozesu ikuspegi honetan, noiz izanen den, baina horren alde lanean segituko dugu noski. Aipatu nahiko nuke ere etorkizuna aurrikusi baita, EH Bilduk ere gora egin dezakela urrengo hauteskundeetan inkesten arabera, ez dakit, zuek baduzu aurrikuspenen bat? Guk uste duguna da, 2027ko hauteskundeak begibistan jende guztia kolokatzen ari dela agertoki berrietarako, guk lasaitasunez eta konfiantzaz eusten diogu bai gelditzen den legegintzaldiko azkeneko urte honi, asko dago egiteko urte honetan eta horretan jarduten dugu momentu honetan indar handiz, baina uste dugu ere nahiko begibistakoa dela Euskal Herria Bildu lehen mailako eragile bat izanen dela 27ko hauteskunde hoien ostean ere, ez? Eta aipatu bezala, gure buruan zer dago? Uste dugu perspektiba historiko batetik begiratuta azkeneko 10 urteetan ibilbide oparoa egin dela Nafarroan, gehiengo alternatiboak egin zitzaizkion eskuinari 2015ean, 2019an PSN nolabait gehitu zen bide horretara eta erregimena sostengatu duten bi eragileren arteko kuña ireki genuen, eta guretzako aldaketatik nolabait eraldaketara pasatu beharko ginateke hurrengo hamarkada batean, eta horren aldagai nagusiak esan bezala 3 dira. Bat, gobernantza eredu bat, ikuspegi estrategiko batekin aritzeko gai dena udaletan egiten dugun bezala Nafarroko perspektiban ere. 2, lidergo publiko argi bat gizarteak dituen arazoei behar bezala erantzun ahal izateko, etxe bizitzan, osasungintzan eta beste hainbat gaietan. Eta 3, ezinbestekoa dugu, inboluzio demokratikoa atejoka daukagun honetan, buru jabetzan sakontzea eta bide horretan, Nafarroaren erabakimena indartzea. 3, ardatzoien gainean guk uste dugu urrengo urteetan aukera egongo dela, bultzada berri bat emateko Nafarroako aldaketa prozesu honi, eraldaketa prozesu bat ere izan dadin, eta uste dugu EH Bildu lehen mailako eragile politikoa izango dela, zalantzarik gabe agertoki horretan, ez? Eta bitartean, lana eta lana Arnaldok esaten duen bezala altajo, urte badago oraindik, eta gauza asko egiteke, kalean, udaletan eta esparru ezberdinetan, ez da. Barriki ere etxe bizitza izan duzue hizpide eta jakine dugu, erronka honekiko ere kezka badagoen, baino lurralde orekaren zentzuan arriskuetako bat izan daiteke, akaso jendea Iruñera joatea lan egin bizi ala ikastera? Bai, guk aurreko astean zehar EH Bilduren proposamen orokorra eta Nafarroarako 10 neurriren zabalpena egin genuen,
Eta hor plantatzen genituen 3 ideia nagusi. Lehenengoa, evidentzia bat, etxe bizitzaren merkatua deskontrolatua dago eta interbentzio publiko eraginkorraren beharra dago. Bigarrena, beste evidentzia bat, etxe bizitzak funtzio sozial bat bete behar dute, etxe bizitzak bizitzeko dira, ezin dira izan espekulatzeko, ezin dira izan utxik izateko, eta 3. Eskala handiko ekimen publikoa behar da, etxe bizitza parke publikoa handitzeko. Eta hor, hain zuzen ere, parke horren handitzean, ikusten dugu lurralde arrakala ere gainditu egin behar dela. Ez dena posible da, Iruñan konzentratzea, Iruña herrian, etxe bizitza parke publikoaren 80% baino gehiago. Azkenean, etxe hutsen eta parke publikoaren gabezia eta despoblazioaren mapa elkar ukitzen duten mapak direlako, ez. Eta ezin da izan, ere, Nafarroako gobernuaren egungo aurrekontuaren 2% eskasa, etxe bizitzara dedikatua egotea, etxe bizitza denean zalantzari gabe, gaur egungo, jendartearen arazo nagusietako bat, ez? Beraz, interbentzioa, etxe bizitzaren funtzio soziala, eta noski etxe bizitza parke publiko indartu eta benetan dimensionatu bat lurralde oreka ere ziurtatzen duena eta despoblazioaren aurrean ere baliogarri dena, hain zuzen ere hori egin alizateko, ez da? Azkenik ere aipatu nahiko genuke asko azpimarratu den kontua da Itiumek bateria fabrika jarriko duela herrialdean, EH Bildu nola ikusten du hau? Detaile guztien faltan, baina guri iduritzen zaigu industria eta enplegua beti albiste ona direla, eta ziurrenik egongo den eztabaida nagusia da enpresa horrek edo industria horrek etorri daitezken ezberdinek zer nolako lotura izan behar duten lurraldearekin eta kasu honetan Nafarroarekin, ez? Eta horretarako ze mekanismo jartzen diren. Hori da momentu honetan gure arretagune nagusia lortzea industria hori eta gainerakoak lurraldeari lotzea eta permititu dezatenak lanpostu eta lanbaldintza duinetan ere industria horiek garatzea, ezta? Gu industria indartzaren aldeko planteamendu ezberdinak egiten ari gara eta iduritzen zaigu horreri gehitu behar zaiola nolakotasun hori, ezta? Guzti hauekin aldituko era, Miren Zabaleta, Nafarroko EH Bilduko koordinatzailea, eskerrik asko goiz honetan gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei.